Mikel Urizar eta Markel Esain izango dira finala jokatuko dutenak. Lehen da bizikoa Bolibartarra, bigarrena Gernikarra. Atzelariak dira biak. Eta ea, lehen da biziko neurketa baino orekatuagoa ikusten dugun juvenilena. Bake txapelketaren 29. ekitaldea izango da. Datorren urtean 2015ean 30 urte beteko ditu. Irabazleen zerrendan azaldu nahi dute. Hemendik aurrera ikusiko dituzuen bi pilotariek. 17 urtekoak dira biak. Mikel Urizarrek 1,80 zentimetro ditu eta 75 kilo. Sakea berari egokitu zaio eta berak aukeratu du lehen da biziko tantoa jokatzeko pilota. Atzelaria Markel Esain, Gernikarra adin berekoa, baina 17. lehengo astean, hilaren 4. larun batean bete berria. 1,82 zentimetro eta 70 kilo. Atzelariak aipatu dugu, Carmelo Arizmabarreta direla biak, ez dakit sakatzeko ohiturarik izango duten, gaztetxoetatik gaur egun ja hasten dira lauterdian eta kantxa osoan txapelketa jokatzen, eta pentsatzekoa da eskarmentu pixka bat ere izango dutela horretan, ez? Bai, Urizarrek batipat ja pelotari eskarmentu handitxoa dela, ja txapelketa garrantzitsuena jolasten ari da. Esainek nahi eta adin berberak izan hasi da gorakada bat egiten. Ondo ezagutzen dire, herri arteko txapelketan ere aurrez aurre aritu ziren. Da Urizarrek aldiz, eskuz banakabe ikusitxat partidu batzuk jokaten. Normalean bikoteka gustora biltzen da, baina bai, honek eskuz banaka jokatutako pelotari ediz. Aurreneko tantoa luzea eta gogorra. Eta jokatzeko era klasikoa, esan genuzake, Carmelo airez bat ere pelotari jogabe, dena botera, ezker eskubi, aldan gehiena pelota astinduz, boleaz eramaten Esain saiatu den arte, horrelakoa baldin badira tanto guztiak, ez dakit nola bukatu behar duten. Bai, normalen atzelare izan da, botera jolasten da bio gehien bat, gainera eskubizek ederra daukate bizek. Da oingoan, zu inosun moduen, tantu gorra izan da, da ze momentu esan ja jondairera, eta ikusi da, ez du eskua pelotan, eskuan pelotea sartu, ez? Baina, bai, holako tantu izan eskero, ez dut uste partidu guzti erenduko dabela ritmo honetan, da ontxe momentuz partidu hasi berri, fresko dabiz, da ia Esainek lortzen duen, Urizarrek alde hori esartzea, partiduan ondino jarraitzeko. Bigarrena sakez lortu du Mikelek. Sake laburra izan da, nahi eta laburra ateratakoa. Berotzen ari zela ere ikusi dugu, horrela sakatzen. Eta Markelek berriz luzeago eta arroago sakatu du lehen berotzen aritu diren bitartean. Bigarrenean, sake aldatzen duen edo horrela ateratzen duen berriro Urizarrek, oraingoa asko luzeagoa. Eskubiz atzeratu nahi Bolibartarrak. Herriz ere bai, eskubiz emango dio, deja da egindu, engainatu erabat, 3 eta huts. Atzetik aurrera junda pelotaka da ematera, normala engainera jotzaile izaten da. Azken momentuan oso ondo itxu du pelota txokoan, da nik nire ustean bintza bera favoritua zala, uste pelotari eginagoa dela, eskarmentu handiagoa, da momentuz hori erakusten ari da, ez? Beste sake bat aterako du. Sake hona hau ere luzea. Oso ondo altzatutakoa. Gainera arresta ondoren oso ondo junda aurrera, baina zelako pelotak eman dagoen ona. 9. kuadra Urizarrek. Ikusten da partidura oso ondo sartu dela. 4 eta huts aurreratu da Mikel Urizar. Lehen da biziko jardunaldia Galdakaon jokatu zuten. Irailaren 9. Ondoren Jurretan, Sestaon, Zornotzan, Lemoan, Markinan, final aurrekoak Lezaman joan den astean eta gaur hemen finalak Durangoko Ezkurdi pilotalekuan.
Uts! Bai, Akerik errazen ematen zuena. bai, baina bera ikusi du errazen izan dela horretik ematera juntan, da nahi izan du ja errestotik ja dominatzera pasatzea, eta bueno, mano joatzen da, ez? Buena itxerakoan ez izin zara ibili buena egiten, da horre nahi dukan guztia ematera juntan, baina pelotia ganera torri zaio eta txapapera. Esainek Urbaneja izan zuen aurkari bere lehen da biziko kanporaketan, 22 eta 3 nagusitu zen Gernikarra. Osaki ona. Azkarra ez da iritsiko, 6 eta huts, borroka gehiago iragarri dugu lehen da biziko tantoak, pelotak ala bikaina joa dituzte biek ala biek, baina ondorengo bostak oso azkarrak izan dira, bisakez eta beste gutxietan ere pelotak da gutxi jotakoak. Mikel Urizarren sakea. Zortzitik gehiegi arrotu du. Goiko koltsoira. 7 eta huts. Esain Gernikarra da. Beste sain bat ezagutu dugu. Iñaki Esain, Nafarraura, Carmelo, uste dut arekin jokatutakoa izango zarela. Bai, sasoi baten hogeiatan nire azkenen urteetan, da bai. Sasoi, bueno, batean pare bat urte edo elkarrekin jokatutako gara bai. Gero ez dakit federaziora bere burua aurkeztu zuen edo... Juntzan tekniko bezala Erriosako fedakuntzara, da oindala urte bete dobi, uste hoia Nafarroko fedazioarekin zuzendari tekniko lanak aritzen dala egiten. Duela gutxira arte, jokatzen ere aritu da, baina utzita izango da, bote txarra egin dio hor, Urizarri eta lehen da biziko tantoa, Marken Esainentzat, pelota aldatzea erabakitzen duen, Arkaitz Kastañarasek dei egin dio, eta eseri egingo dela ematen du. Bai, horre, bueno, tanto hortan ikusten da, Urizarrek, atxelari hau egiten damen pekatutxu, ez? Hor aurri normal ez diez egoten da horren boteak normalean hilda geratzen diz, da, ez da konturatu, nola justu heldu da pelota hori, eta goiti bera, eta pelotia hilda geratuko zala, eta, partidurako bentsa suertez, Esaine tanto egin du, eta ia pizkat ikusten dugun partio honetan, baina bai jotzute Urizarrek ikusten dute oso sartuta, da saiatu da pelotaria, eta nik uste, defentzan be lan oso nahi dauela. Lehen da biziko irabazlea, txapelketa honetan, 1986an, Bazeta, bigarren urtea eta hirugarrenean ere bere izena ageri da palmaresean, baita 1980 urtean beraz, 4 txapelketa irabazi zituen, eta agian bera izango da palmaresean txapel gehien txapelketa honetan lortutakoa. Gero Agirre, Zeharra, Berasaluze, Eguskitza, Milikua, Zabala, Leiza, Urberuaga, Apraiz, Uriarte, Ibai Zabala izango da, beste Zabala hau, urrutiko txeak bi aldiz irabazi. Ibai Zabala, ikusita nukanik Matienako frontoean irabazten, Ibai Zabala zan. Elezkano bigarrena, asko eta asko basa dira gero profesionaletara, Bai. Gainera, sasoi batutan lehenengo urteetan, goratzen az Bizkaitarra bakarrik biltzen ginela, baina gero urte askotan ere Euskal Herriko pelotari asko egon diez, da gure sasoian ere, torzien eugi eta pelotari eskuz banaka gero pelotari bikainak izan dakoak, eta alan dabe, Jon Bazetak sasoi hortan manomanista oso ona zan, da txapel asko atarasun bakit txapelketan. Gure ere atzelaria zen, baina sake ikaragarria zeukan, buru jokatzeko. Ea nola moldatzen den sakearekin, labur geratu zaio eta... Sartu da. Bai. Horre ere gauza bera, baiti, baina buena biak, pelotari... Urizar, aukera berriro, Sotamanoa kanpora joango zaio, eta pekatu bera izan dute bi atzelariek. Baita. Orain goiti zetorren, ez da konturatu. Esainek, askar ibili da, eta bentsat pelota ganean jarri du.
Baina aukera okin dugu, askoz be, jarri eskero pelota hortara, pelota mama okin dugu lehenengo kuadroan, da, bueno, horrek normalean, ordu gitxi sartu da behor aurrien, da, guri ez jakun gustatzen hemen behatzi garren kuadro negoti, eta eurek, hor badirudi, bueno, nahiko torpetxu bilten diez, normalan dez, horre gitxitan aritzen direlako, ez da besterik. Bai, baina gainera pelotak egin bertzuena egin du, Bai, eta hori da. Pelotak hori egin bertzuen zetorren bezala, hori egin bertzuen pelotak. Bai, kasu bietan, tantu bietan, pelota bote egokia eman dugu, ez? Jundan bezala, baina baino txut ez daudela ohituta hor pelota horietara, baina pelotak bere egin behar zuen hain dugu. Luze egia, aurreneko sakea, bigarren aukera izango du Urizarrek. Esainek ez du aprobetxatu sakea. Sake bueltan oso pelota ona harrapatu domina egiteko, baina azkenean berak gelditu da salduta, eta orain Komeriak, aurkariak sakea berriro eskuratu duenean. Urizarre gainera, bueno, pelota mundua da, bere familia pelota munduan oso sartua egon dira ez beti dani, baita bere aita eta bere osaba, sexta puntako pelotari profesionalak izan dagoa izan dira, markinarrak, eta, bueno, da bera oine, bueno, beste jokamolde batean dago eskuz, baina beti danik pelota munduan egondako zenide bada, ez? Urizar, dejada ederra, engainatu egin duera bat, 10-1. Ezkerrez aurrean utzi dio pelota Esainek Urizarri. Eta tarte handia zegoen gero pelotaren bila joateko. Aire sartuko da. Oso pelota zaila eman du. Oso zaila, bai. Urizar. Horrek. Sotamano. Bai. Normalean besua luze eramaten duzunean sotamanora da dana ematera, pisu asko gartzen da pelotea goitik, eta normalen lurrera juten da, ez? Hor apurbek akotu berzun, guztien ikusi da libre jundala, eta sakea bai itxela eraman dagoela, hor ikusten da orain, nola libratzen du esku osoa, eta ja pelotie hor behien ja pisu handiek hartzen du, eta ez du lortu gain frontizan sartzea. Erdiak egin ditu Urizarrek, eta saiatu da pixka bat aldatzen Esain. Bederatzitik pelota eraman da gero. Arrestu hona bengoan. Oso hona. Markel. Urizar. Atzetik ezin pelotari jaso. 12-1. Baina beste gozatu, dukan guztia matera junda, da normalien bueno, hartzu juterakoan begusten da hor gorputza ere, astindu larre motzola, baina, bueno, izan beharra bere alde, tanto guztietan ez da bela etxi, tanto guztiek gogotzu ari dela, da nik uste hori da, olako emaitza daramazunean, meritoa hori da, ez? Dekosun guztietan, daukasun guztia ematen oin ere saiatzen ari da, pelotara juten, korrikan, da behintzat daukan guztia ematera, eta ia beste tantutxu bete lortzen dagoen, ez? Labur geratu zaio hori, eta botearen zain gelditu behar izan du Esainek, azeskuinka da Urizarrek, eraman. Oso ondo biak, pelotaka da eta defentsako lana, Ezkarrez ere bai, golea ez da iritsiko. Hori da, baina oso ondo, baina oso. Niri gehien guztatzen Esainen gaur da jarrera, ez? Ez da errez 12 eta bateko partzal batekin, jarrera hori mantentzea, normalean, gogu okitzezu partio honetarako dekusun guztia ematera eta zuri irudion bat ematera, eta Esaina ikustetzet, bintzat, ez jako gauzak ondurtetzen, Urizarre bigainari da, baina jarrera aldetik oso ona, jarraitzen dugu lanean, da aldik eta daukan guztia ematera, ez? Sake gaiztoa dau. Oso gaiztoa eta arrestu ona. Oso ona. Aukerakoa dauka, gurutzatu. Defentsa lanen ari da erabat Esain, hau ez du gozatu. Aprobetxa dezake Markelek. Deja da! Kapapera joan zaio. Horre presa sartu dago, baina, gogu beha tanto diteko. Da, lehenengo aukerekin dagoenean bota deu. Agian larra askar, baina, ez du gain txartu bota, Goratxo bota eskero, nik Urizarrek
Ezuan espero eta geldi geratu da, baina markailua mugitzeko gogua badakizu zer da. Aurreneko tantoa oso luzea, orekatua eta borrokatua izan da, baina geroztik Jaun eta Jabe Mikel Urizar 15garrena, sakez guztira 5 daramatza. 18-1 amaitu da kadeten finala. Hemen tanto gehiago egiteko arriskua ikusten diogu Markel Lesaini, baina lehen bailen egin behar du bigarrena. Bizkaiko Federazioak antolatutako txapelketa da. Bake 29. edizioa. Juvenil mailakoa, bi atzelari ari dira jokatzen, sake ederra. Bai, sake bikaina, Buena. Txapara, dejala. Bai, meritozko errestu izan da, ez? Urizarrek sake bikainen dugu, gainera esainekoen behurrera juteko asmoa haukan. Azkenien atzeraz gatorri da, eta sake bikaina goiti gainera, goiko posturatik. Da Urizarretan aukin dugu beralde, baina lasai bota dugu alde, edo gointxat arrisku larra hartu ezkedo. Txapara jo du, eta ia esaineko inguan saka aprobetzen dan dauen aurreko sakean, ez jakon gertatu, gertatu jakona, ez? Pelota justuen heldu da txapa gainera, eta nahiko motel aritu da, da inguan saketik buelta argi dauen, da, behintzat tantu batzu egiteko kapaz den. Esainen sakea, erdi-erdikoa. Eskartxu sakea. Bai. Berriz ere dejadaren bila. Gaizki. Oingoan tanto guztia jasaketik nahiko gaizki, ez? Lar prisaka, Peloti hartu du pelota barri eta segido junda sakera, segido motago dejada, askarregi, ez? Gaizki jokatu du, tanto soa. Askarregi. Amasei eta bi, oso gutxi iraundio pelotak eskuetan. Markel Lesaini lehen da bizi 7 eta utzeko partziala sartu dio, gero tanto bat egin du. Gernikarrak gero 8 eta utzekoa beste tanto bat egin. Baina sakeari ez dio etekinik atera. Urizarren mende da orain ere. Dejada hori errepatuko te du ez, oso ondo botatakoa izan da. Ezkurdi pilotalekuan, datorren ostiralean zesta puntaren txanda izango da. Proam lehiek eta hementxe jarriko da abian. Euskal Herrian dauden profesional onenetako batzuk hementxe izango dira. Durangoko Ezkurdin. Eta bihar zestan, baina afizionatu mailan jaialdia markinan izango da. Eta eguerdian hemen ETV kasaten ikusteko aukera izango duzue. 18-2, Carmelo hau amaitzen ari dela ematen du. Bai, Urizarrek ikuste da gainera askoz tranquilo da biela. Badaki daraman jokuakin errezegi darola partidua. Da noizbenka pilotakada batzuk, gero dejadatxu bet, eta ikusten da eroso da bila, ez? Erra. Pelotakada itxela, Zazpitik atzera bota emango zuan, Ezkerrez orain. Berriro bolea. Mikel. Seitar dira jetxi behar izan du, baina oraingoan kanpora joan zaio bolea. Markel Lesaini 19-2. Tanto polita izan dau, gogorra bintzat, Urizarrek eman izan dugu pelotakada asko, esainek defentsako lana nahiko ondo egin dauela, eta azken momentuan, oingoan, puñako zabalera, ez? Baina bintzat dago tantoa, nahiko hona izan da eskuz banara. Urizar, asko aurreratzen ari da orain Esain, baina ez da ide sartu, botearen zain gelditu da, aukerakoa aurrean Urizarrentzat eta txapapira bota du, beste dejada bat. Egindeko tantorik ez du, Esainek 3 Urizarren hutsak izan dira. Denbora eskatu dio epaileari Gernikarrak, Eseri.
Gorputzari buelta eman, ideak bakoitza bere tokian ipini eta ea, tanto batzuk egiteko gauza izaten den. Gainerantzean Carmelo aipatu ditugu, profesionaletan gaur egun dabiltzan bizkaitar batzuk, Berasaluze veteranoena, gero Urrutiko Etxea, Elezkano, Apraiz, Ibai Zabala, zer moduz ikusten ari zara taldetxo hau? Bueno, uda partean, ikuste pelotari politxena bentsatu da parterako Pablo izaten dela, da, Horten Zuritzarrez lesioarekin da, bere maila ez du eman, da, ezin izan du, bentsat bere maila eman, lesioarekin da. Ibai Zabala nik uste, poliki badoala bere toki etxu hartzean, da nik uste, baita toki hartu dauena, eta bentsat ikusten da dekola, potentziala dekona bentsat poliki goratxo juteko, Mikel Urrutiko izien dela. Hori dekon golpetxua ez da nik uste askoz ausarto dabiela aurreko joku hortan. Defentzan behuztu eta askartxoa beha mugitzen dela, eta defentzako lana behazko hobetu dauela, eta baita erasoko lan horretan, da, posgarria dela hori, eta, gero, hor dauz beste gazte batzuk, Arrinaga, dau Larun bere, neko atxartu hasi zala, eta askoz hobeto txu dauela, badaki azpi-azpitik hasi beharko dauela, baina bentsaia konfiantza gehitxu horrekin. Da, beste aldetik, Elezkano bigarrena ere, Zuritzarrez be lesioneta dauela, eta, nik uste, zintxearekin da denporakin, nik uste poliki gorantzan gongo direzela, eta ia, suertea daukaten lesionakin da eskuetatik, eta, nik uste badakite lanean ari direla danok gustora eta indartzu gorakadatxu egiteko, eta suertea daukaten guzti horiek. Laugarren tantoa Saket lortu desainek, bosgarrenaren bila Sakez, eta hau ere erantzunik gabe utzi du Mikel Urizarrek. 5-19. Partida ia galduta daukanean, hasi da tantoak bata bestearen atzetik pilatzen Gernikarra, baina aukera duen bitartean saiatuko da. Ez da basmatu den sakearekin ere, eta orduen Urizarrekia ia parean jarriako pelote ban. Ondo gozatutakoa Bolibartarrak, aukerakoa harrapatuko du aurrean. Beste pelotakada bat, atzera joatera behartu eta ezin. Ondo jotakoa Zurbanarako pelotakada bikaina, luzea eta batez be baztertua airez ez hartzeako eta ondo jarritako pelota. Zazpigarren kuadro parean jarri da esain, Ailaren bila doa, Sotamano sartuko da, erantzun bikaina. Oso ona. Berandu xamar hasi da horrelako neurriak hartzen, airez ondo modatzen den Mutila Izaki, agian partidua erabat okertu baino lehen. Hasi behar duela pentsatzen dugu, baina ikasiko du gaurko ikasgaitik. Da batez be lanean dabiela, gustatzen ze, 25 galtzean doi eta alan dabe lanean, ez? Eta gazte bateri nik uste hori eskatu behar zela, hori jarre izatea, ez? Horaka iteko edo bentsat pelotan mundu hontan aurrera iteko, bentsat horako jarrera izatea garrantzitsua da, ez? Partidutan dekone jarrera, entramentutan beuki eskero, baina eskubiek oso solteak eta ona dituta nik uste edozin momentuen beste gorakadatxo bediteko momentuen dagoela eta bintzat eskuz banakako partidu honetan jarrera hori mantendu behar dela. 17 urte bete berria ditu Markelek eta postura politak Sotamanoa, eskuin bolea, molda daiteke buruz buru. Barruan Urizarrek pelota gurutzatu, bolea ezin, bukatu da neurketa. 22-5 irabazi du Mikel Urizarrek.
eta horrelakotan gertatu dena, Carmelo txapelketa osoan izan diren emaitzak begiratu ditugu. Eta askotan izan dira markagailu zabalak, gaurkoa bezalakoak 10-era gelditu gabe askotan gelditu dira galtzaileak. Bai, ala zera ez, baina txute haue molaitate oso horra da, zuz banaka, eta batez be gazte maietan, ez? Gazte maietan eulako aldeak egoten diez, bai ondino pelotari, bai teknikoi, bai fizikoki aldeak egoten diezela, nahi eta adin berdinetxuek izateak, eta nik uste Urizarrek ja pelotari gogorra dela, partidu bikainen dagoela, eta ikusi da askoz begiago izan dela gaurkoan, da eskarmentuko pelotaria da, eta ja txapelketa fuertetan ari dela, eta zoriontzea bakarrik, zein dagoen partidu haitik. Zorionak, Mikel. Eskerrik asko. Bueno, bostean gelditu da aurkaria gustora egindako partidarekin. Bai, nire hasian ja jota etorrina eta hortxe, golpire pentsi dute jotela hori zulo handize. Sakiarekin ere ondo modatu zara eta min egin diozu. Bai, sakin gaur nahiko ondo bilina eta horbe tanto bastante itzaz. Bai. Bueno, gaur egun aurrelariak dabiltza, profesionaletan behintzat buruz buru nabarmentzen, zuen bi atzelariak eroatik zerbait esan dezakete mano-mano. Ba, bueno, gerua eta gitxia jaz, guk haidik ez daukeu da guk jota bakarrik aldoin zozer da, hoxe, jota ez bada guk zer gitxa aldoin. Bueno, berak tanto gutxi egin ditut, zuk tejada pulit batzuk egin dituzu, baina beste pare bat egin ere bai? Bai, ez da nire fuerti tejadi, baina gaur egin biharri zen da batzu onda ez da dutxarto. Ba, bueno, gustora. Gure fuertea zer da binaka atzetik aritzea? Bai, eskumien, igolan eskumi hau eta nahiko hona eta goize. Bueno, eta puntista baten familian zer egiten du eskuz jokatzen gazte batek? Neuna hori familixako bakarra eskuz da horiena, besteanak ez estaz da, bueno, rarue, baina holan tokau da. Erki, zorionak. Eskerrik asko. Mikel Urizarren hitzak izan dira, Pozri mutila. Beste guztiak, lehen Carmelo Ariz Navarretak esan digu moduan. Zesta munduan ibilitakoak ez darritzekoa. Olibar beti izan da oso zesta zalea. Eta etorkizun polita daukan, 17 urte. Buru moldatzen dela ikusi dugu. Ez dela bere fuertea ipatu du dejata, baina batzuk egin ditu ederraskoak. Bai, gainera, bueno, bota eskero 3 lagunak, naita galdu batzuk, ikaste ikusten da, baina badekola, ez? Entrenamendutan gehiago saiatu eskero, hori regulartasun hori hartzeko dejadakin, bota eskero 3 laguna, badakizu beste 4.000 bota leikela ondo, así que hori bakarri da, konfiantza hartzea, jakin badaki botatzen, ikusi dela, eta, bueno, ikusten da frontoean oso ondo biltzen dela, badaki konfiantza askorik ez tegoela eskuz banaka, berak hola esan duelako, baina bikoteka oso ondo ibiltzen da, kantza asko kurri du, indartzu da, oso saiatua, lagunei asko zaindu, eta, bueno, eskuma horrekin ikusten da gorbe saspitik atzera pelotaka da hondiak emateko kapaz dela, eta nik uste Bizkaian dekogun adin hortan atzelari bikainetariko dela, eta, bueno, ia holan jarraitzen dagoen, da goratxura astiro gorantza doien, ez? Beñat Martintegi kadeten finala galdu duen atzelaria zailakoa, Sestaorekin jokatzen du aspaldi, tanto bakarra eginda bukatu du finala. Eta ezin esan Pozzi bukatu duenik aurkaria bai, Mikel Aurreko etxeak. Partida borobila jokatu du, uste baino lan gutxiago egin jarazi dio kontrarioak, baina bera gustora gelditu da egindakoarekin. Txapela buruan, 2014ko irabazleak. 1986 urteazkeraztik jokatu dute Bizkaian bake txapelketa, batzutan bizkaitarrekin bakarrik, bestetan Euskal Herriko bazter guztietatik etorretako pilotariekin. Izen handia izan duen txapelketa izan da beti bake. Aurreko irabazleetako bat ikusi duzu Mikel Aurreko etxea, eta orain bigarren finalean protagonista izan diren bi pilotariak. Honek ere tanto gutxi eginda galdu du Carmelo, askoz irrifartsuago ikusi dugu. Bai, nik uste dut zainek pelota nintzeko jarre hona deko, ez? Berak euken guztia mandeu, saiatu da, eta partidu da mainu da, ez? Beraz, ez dauz ere ginik, disgustua ez da gezetako balio. Nik
uste mutil jatorra dela, eta, bueno, beraken egin dauela nahi dauena, eta hormetik aurrera, jarraitu entrenetan, da disfrutatzen pelotarekin, da olakoak normalak izaten dire eskuz banaka, da gainera, pelotari aurkari gogorra izan du gaurkoan, da eskuz banaka zulo handia zabaltzen da, eta ez da erreza kontran egitea, eta nik gustatu zait Urizarren jokua, eta baita esainen jarri dauen jarrera, eta eman dauen maila. Kafes Bakeren izenean Laura Liaño etorri da sariak banatzera, eta Bizkaiko Federazioko presidentea Jose Manuel Fuentes izan da txapeldunei txapela buruan jarri diena. Hortxe dituzue lau finalistak, bi txapeldunak, bi finala galdu dituzten beste bi pilotariak. Hauxe da argazkia, Carmelo Arizmaurreta, eskerrik asko. Zuei. Gaur eskua izan dugu hemen, Durangon, bihar ordu berean, Markinan izango gara, zesta jaialdia bertatik eskaintzeko asmoz. Besterik ez, bihar eguerdi arte ETV kasaten 12:00, agur!